bizipenei lotutakoak. Hori dakarra zuzen ere Luzia Alakarrak eta laster izango duzu emanaldi bakarra Baluarten Iruñean. Tira, honekin bagoaz eta doinu sakon hauekin esango dizuegu, mila esker beste bain ere hor bertan izatagatik hor beste aldean eta gu zintzo bihar bueltan izango garela eta hauteskunde kanpainako elkarrizketa errondarekin segituko dugula. Bihar Euskal Herria Bildutik, Oiana Etxebarrieta izango dugu hemen kolpez kolpe antenatik aten. Besterik ez, bihar arte, gabon pasa. Datorren geltokian birziklapena eta berrerabileraz arituko gara. Horretarako Baku Barriku Upel proiektua ezagutuko dugu. Hierriraino joango gara eta bertan erakutsiko digute nola bigarren bizitza bat emanez produktu bati beste produktu erakargarri bat sortu daitekeen ekonomia zirkularrean oinarrituta. Jarraitu Gabarraren ospakizuna zuzenean hemen Hamaika Telebistan. Ostegunean 5:00 aurrera Atletikeen Kopako garaipenaren ospakizunaren saio berezia emitituko dugu hemen. Gabarrako zuzeneko seinalea eskainiz eta arratsalde osoan zehar zuzeneko konexioak ere egingo ditugu bertako giroa zuen etxetaraino iristeko. Ez galdu Gabarraren irtera historikoa hemen Hamaikan. Suitzako adineko emakume talde batek jarritako salaketa bati erantzunez, giza eskubideen Europako auzitegiak gaur batzi du hango gobernua ez dela behar beste egiten ari klima larrialdiaren aurkako neurriak hartzerako orduan, naiz eta giza eskubideen konbentzioak jasotakoa kontuan hartuta hori egiteko obligazioa duen. Estrasburgoren epaiak horren bestez esku hartu du Suitza eta Europako beste herrialdeek auzi horretan hartutako politikei ere eragin diezaieke auzitegiak jurisprudentzia ezartzen baitu.
€66.000 eta, hobeto esan da, greba mugagabean daude Bilbo buseko langileak, greba mugagabeari ekin diote gaur Bilboko hiribuseko langileek hilabeteak daramatzaten mobilizazioak egiten eta lanuzteak baita hitzarmen kolektiboaren alde eta beraz zeuren lan baldintzak berritzearen alde beste urrats bat egin eta greba mugagabera jo dute orain aurrera pausurik lortu ezean astelehenetik ostiralera izango dira greban etendu gainean. Dagoeneko itsasadarra zeharkatzen hasia da Gabarra goizeko lehen ordutik, goizeko 4:00 Portugaletetik atera dira portuko 10 atzaileak eta Bilborantz jo dute Gabarra prest jartzeko probei ekiteko. Atzo uretaratu zuen ontzia eta gaur goizean dena prest zegoen Gabarrak lehen metroak egiteko. Bilbotar gutxi batzuen begiradapean hasi da nabigatzen goizeko 6:00 eta 4:00 hain zuzen. Arratsaldeon, kiroletan, atletiken garaipenaz gain, efemeride bat du albiste, gaur 12 urte bete dira ertzaintzak bototako gomazko pilota batek Iñigo Cabacas hil zuela. A ver, les repito las órdenes para que queden bien claras. Se lo acabo de comunicar al suboficial de grupo que está trabajando. Entran al callejón con todo lo que tenemos, entran a la Rico, controlan la situación. A ver, les repito las órdenes para que queden bien claras. Entran al callejón con todo lo que tenemos. Ongi etorri gaueko albistegira, Nafarroara goaz, bertan baitugu Irune Errejano lankidea. Nafarroko osasungintzari begira ze berri dugu Leitzan, Irune? Leitzako guraso talde batek Leitzandean bat egin du pediatra orain ekimenarekin, duela 3 hilabete Leitzan ez dutela pediatrik eta horretarako guraso taldeak elkartu dira, hainbat ekimen eta mobilizazioak egiteko, baita bere osasun zentroko pediatra plaza estaltzea eskatzeko ere, eta seme-alaben osasun eskubidea babesteko. Lehen aipatu bezala, apirilean hainbat mobilizazio eginen dituzte eta lehenengoa apirilaren 12an izanen da Leitzan bertan eta urrengo astean hemen Printzipe de Bianan bertan beste mobilizazio bat eginen dute. Leitzako guraso talde batek bat egin du Leitzaldean pediatra orain ekimenarekin bere osasun zentroko pediatra plaza estaltzea eskatzeko eta horrela seme-alaben osasun eskubidea babesteko. Leitzako osasun zentroko pediatra plaza hutsik dago urte hasieratik, osasun arreta duinik gabe. Gainera, Larraun Lekunberriko aurrei ere eragiten die. Guraso talde horren ustez, osasun bidean Nafarroako osasun zerbitzuak eskaintzen duen konponbidea onartezina da. Aurrei behar bezalako arreta ez bermatzeagatik eta gainera arazoa kronifikatzeko joera dagoelako. Leitzako egoerak kezka sortzen du eta nazkatuta daude. Halaber, Iruñera joan behar dutelako, 50 kilometroko joan etorria egitera eta beste batzuk itzultzera. Aldi berean, fokua jartzen dute, larrialde zerbitzua denez, pediatra desberdin batek hartatzen dituela, larrialdiko ikuspegi batetik, jarraipenik gabeko bisita puntual batean, hala eskatzen duten prozesuak daudenean. Eskaera publikoa egiteko aldarrikapen bilera bat antolatu dute Leitzako plazan eta Leitzaldeko gainerako herrietan apirilaren 12an ostirala 6:30. Beste bat egonen da astelenean, hilak 15 Iruñeko Bianako Printzea zentroaren aurrean, 11etan, eta argazki erraldoi bat larun batean, hilak 27 Leitzako plazan 11:30.
Eta Nafarroako osasunbideaz gabiltzala, azken berria da 76.000 Euskadi eta 373 herritar daudela osasunbideko itxaron zerrendetan. Martxoaren 31an 77.605 nafar zeuden mediko espezialista batekin lehen koltsuta izateko zain eta 8.758 operazio kirurgikoren zain. Herritarrek batez beste ia 3 hilabete itxaron behar dute baterako zein besterako. 84 egun lehen kontsulta izateko eta 81 egun berriz operatzeko. Fernando Domínguez, Nafarroako Osasun Kontseilariak onartu duenez, datuak txarrak dira berriro ere. Eta gaiz aldatuz, Nafarroako Next Generation funtsen inguruko web berria aurkeztu dute. Azaldu iguzu Irune. Luis Arasti ekonomia eta ogasuneko kontseilariak eta Julio Zifrian Next Generationeko zuzendariak Nafarroako Next Generation funtsei buruzko webgune berria aurkeztu dute. Webgune berriak Next Generation laguntzei buruzko informazioa zentralizatzeko eskainita dago eta Europako Next Generation funtsetik 537,5 milioi euro jasoko ditu. Nafarroak eta Otsaileko azken datuen arabera 180,8 milioi euro ordaindu dute jada. Europako Next Generation funtsetik 537,5 milioi euro jasoko ditu Nafarroak eta Otsaileko azken datuen arabera 180,8 milioi euro ordaindu egin dituzte. Otsaileko datuak funtsen inguruko webgune berrian daude jasota. Hain zuzen ere, webgune horren edukia labur bildu dute Jose Luis Arasti, Nafarroako Gobernuko Ekonomia eta Ogasun Kontseilariak eta Julio Zifrian, Ekonomia Next Generation arloko zuzendariak. Funtsen kudeaketa administratiboa eta prozedura konplexua denez, azalpen eta argibide ugari daude webgunean. Enpresentzat, norbanakoentzat eta udalentzat pentsatuta da. Arastiren arabera, intuitiboa da, nabigatzeko erraza eta aurrekoarekin alderatuta osoagoa. En este sentido, la web que hoy presentamos representa la voluntad de poner a disposición de la ciudadanía toda la información relevante en torno a estos fondos europeos, también de ofrecer asesoramiento a particulares, empresas y ayuntamientos y sobre todo también una vía para asegurar, como digo, la transparencia de la ejecución de los fondos. Bertan, funtsen inguruko azalpen orokorrez gain eta zalantzak argitzeko erantzunez gain beste hainbat atal ditu. Hala nola, deialdiak eta lizitazioak, albisteak, informazio juridikoa edo proiektuen finantzaketa. Aurki Next Generation funtsen bilakaerari buruzko argibideak eman beharko ditu Arastik Nafarroko Parlamentuan. Laster izango gara berriz zurekin Irune. Sexu-erasoei helduko diegu orain, Araban 25 urteko gizon bat atxilotu dute Aldundiaren menpeko 2 adingaberi sexu-erasoa egiteagatik. 25 urteko gizonezko bat atxilotu du ertzaintzak Arabako Foru Aldundiaren menpe dauden 2 adingaberi sexu erasoa egitea egotzita. Aldundiak berak egindako salaketaren ondorioz irekitako ikerketa eta gero eman zen atxiloketa martxoaren 27an eta gizona kartzelan dagoeneko. Erakunde foralak azaldu duenez, biktiman ikasten duten ikastetxeak sexu erasoa gertatu zelaren susmoa helarazi eta gero salaketa jartzea erabaki zuen. Hainbat komunikabideek jaso dutenaren arabera, erasoa martxoaren 15ean gertatu zela uste dute ikertzaileek. Biktimak hartzen dituen adingabeentzako zentrotik kanpo eman zelarik diru kantitate jakin baten truke. Gertatutakoa argitzeko ikerketa judiziala irekita dago orain. Kasuari buruzko informazio gehiagorik eman ezin dutelarik. Aldunditik gogorarazten dutenez gainera, adingabekoen eskubideak lehen etsi behar dira kasu hauetan berriz biktimizatuak izan ez daitezen. Eta Nafarroako probintzia auzitegiko lehen atalak gizon batek adingabe bati sexu erasoa egiteagatik 10 urteko espetxe zigorra ezarri berritan sexu indarkeriei arreta integrala emateko zentroa jarriko du martxan Nafar gobernuak, ez da Irune?
Maria Txibite Nafarroako lehendakariak eta Ana Redondo berdintasun ministroak sexu indarkeria arreta integrala emateko zentro berria bisitatu dute hemen Arrosadian, atzean dugun zentroan, bihartik aurrera irekita egonen da urtean 365 egunez eta 24 orduz Nafarroa osoan 16 urtetik gorako emakume biktimei naiz sexu indarkerietatik bizirik atera direinei eskainiko diete arreta, bai erasoa berriki jorratu dutenentzat, bai iraganean. Eta talde profesionala 17 pertsonek osatuko dute. Gaztetxe heldu 12.300 euroko isunak ezarriko dizkiote Lizarrako gaztetxeari Nafarroako gobernuak eta udalak urteurrenaren jaia ospatzeagatik. Lizarrako Sugarra gaztetxetik dei egiten diete bai Nafarroako gobernuari bai Lizarrako udalari gaztetxearen aurkako jarrera errepresioarekin amaitzeko. 2018an Sugarra gaztetxea okupatu zenetik etengabekoak izan dira identifikazioak eta isunduak izateko mehatxuak. Oraingoan udaltzaingoaren mehatxuak bete dira eta Nafarroako gobernuak zein Lizarrako udalak 3 isunekin zigortu dute gaztetxea. Guztira 12.300 euro batzen dituztenak. 2018an gaur egun gaztetxeak kokatzen den eraikinaren osotasuna okupatu zen 10 urte hutsik zeramala. Testuinguru horretan negoziazio mahai bat abian jarri zen Nafarroako gobernuarekin eta Lizarrako udalarekin. Ordudanik Lizarrako gazteen topaleku bihurtu da espazio hura. Modu berean kolektibo askok erabiltzen dute espazioa. Aipatutako guztiagatik gaztetxekoek uste dute gaztetxearen aurkako erasoak proiektu alternatiboak eraikitzen dituen gazteria kritikoaren aurkako erasoak direla. Eider Caballerok Nafarroako gobernuan eta Lizarrako udalean begirada jarri du. Hortaz, Nafarroako gobernuari eta Lizarrako udalari exigitzen diegu Sugarra gaztetxearen aurkako jarrera errepresiboarekin amaitzea. Hau da, errepresio ekonomikoa etetea, espazioa eta bertan egiten diren jarduerak ez zigortzea. Polizia jazarpena eta espazioan parte hartzen duten pertsonen identifikazioak gelditzea. Horregatik guztiagatik, Lizarraldeko pertsona guztiei dei egiten diegu Sugarra gaztetxea defendatzeko eta honen alde mobilizatzera. Lizarrako jarduera soziokulturalaren erreferentetako bat den heinean. Bereziki, dei egiten diegu gazteei. Desmobilizatuak nahi gaituzten arren, espazio autogestionatuak defendatzen jarraituko dugulako. Horregatik guztiagatik, Lizarraldeko pertsona guztiei dei egiten diete Sugarra gaztetxea defendatzeko eta honen alde mobilizatzera. Lizarrako jarduera soziokulturalaren erreferentetako bat denean. Nazio eraikuntzari helduz, Euskal Herriko estatu politikoaren inguruko lehenengo galdeketaren 10. urteurrena ospatuko dute Etxarri Aranatzen datorren apirilaren 13an. Etxarriko galdeketa eta gero Euskal Herriko beste 207 herrietan egin ziren horrelako bozketak. Larunbat honetako egitarau oparoa prestatu dute Etxarrikoek gure esku ekimeneko lagunekin batera. 10 urte igaro dira 2014ko apirilaren 13an Euskal Herriaren estatus politikoari buruz antolatu zen lehen herri galdeketatik. Erabakitzeko eskubidearen bidean beste pausu bat eman zen egun hartan. Etxarriko herritarrak elkartu eta bozka bidez nahi zuten herri ereduaren alde egin zuten. Horrek bidearen lehen harrietako bat jarri zuen. Ondoren 2 urtetan zehar 207 herrietan antolatu genituen herri galdeketak. Modu xume batean herrian 11 ekitaldi antolatu ditugu 13 gure eskudagorekin batera. Alde batetik erakusketa xume bat izango dugu, Etxarrin egin genuen guztiaren azalpen xume bat eta gure esku dagok 10 urte hauetan egin duen bidearen inguruan. Horretaz aparte, kale giroa izango da, erraldoiak, gaiteroak, sakana kantuz, bazkari herrikoi bat ere izango dugu eta ondoren txaranga eta musika plaza. Jose Antonio Ardantza, Eusko Jaurlaritzako lehendakaria hilda, 3
hildolu egun ezarri ditu Eusko Jaurlaritzak ostegunera arte. Bihar kapera Juriaenean izango dago goizaldean eta arratsaldean egingo diote hileta. Nere agindua ondo betetzea zindagin. Ja kontzientziatuta, ni euskalduna naiz, ni herri baten kidea naiz, herri hau dago zapalduta, ez dago eskubiderik herri bat osorik zapaltzeko, eta orduen herri horren eskubideak defendatu dut. Politika nola ez, Eskola Autonomia Erkidegoko hauteskundeak ditugu, futbol eta Eusko Jaurlaritzako lehendakari ohiaren heriotzaren itzalpean. Jose Antonio Ardanzaren inguruko adierazpenak egin dituzte hainbat politikarik entzun. Apirilaren 4ean hasi ziren indar politikoen hauteskunde kanpainak apirilaren 21 begira. Baina kanpainaren lehenengo larun batean futbola izan zen herritar askoren arretagune nagusia Bizkaian batez ere. Hala ere, hautagaiek lanak izan zituzten euren mezuak helarazteko. Alderdi gehienek erabaki zuten ekitaldiak eguerdian egitea. Jose Antonio Ardanza Eusko Jaurlaritzako lehendakari ohiaren heriotzak ere zeresana izan du. Guztiz baldintzatu du lehenago ere itzalpean zegoen hauteskunde kanpaina. Izan ere, alderdiak mezuak eta proposamenak gizarteratzen saiatuarren apenas lortu dute zabalkunderik orain arte. Eta kanpainako aurreneko astearen hasieran lehendakari ohiaren heriotzaren albisteak bigarren mailan utzi du berriz ere lehendakari gaien arteko lehia. Ardanzaren heriotzaren berri izan bezain laster zabaldu ziren dolumin mezuak sare sozialetan, hala alderdi politikoen nola hautagaien kontuetan ere. Gure ezberdintasunak eta eztabaidak gogorrak izan ziren. Baina azpimarratzen dut hori adierazteko gure asmoa zen asmoa bera. Nazioa eraiki eta arazoak, batez ere arazo ekonomiko eta sozialak aurrera ateratzeko. José Antonio Ardanza fue un lehendakari que entendió que el diálogo era la mejor manera de construir un país. Eta egoera horiei aurre egiteko, berak, bere taldekide eta lankide izan zirenek, bere alderdiak hartu zuten jokabidea izan zen, akordioarena, elkarrizketarena eta ahalik eta kontsentsurik zabalenak bilatzearena, arazorik larrienei erantzuna emateko. Inigo Urkulluk ere egin du bere agerraldia adierazpen instituzional batean, Ardanzaren jardueraren 3 ardatz goraipatuz. Ardanza lehendakaria lehen mailako erreferente politiko eta instituzionala izan da Euskadin. Bere ondarea Euskal gizartearekiko entrega eta konpromiso eredua da. Gure herrian ardura publiko bat geure gain hartzen dugun pertsona guztiontzat. Berba batek ezin hobeto laburbiltzen du Ardanza lehendakariak guztiongan pizten duen sentimendua, errespetua. Errespetu eta aitortza osoa merezi du, esan, egin eta eman zuen guztiarengatik. Ardanza lehendakaria goian bego. Kanpainetarako ekitaldiek aurrera jarraitzen dutela gogorarazi dute indar politikoetako hautagaiek. Apirilaren 21ko hauteskundei begira, kanpainaren 5. egun honetan etxebizitzaz, lanbidez eta segurtasunaz aritu dira hautagaiak. EH Bilduk bi eremutan eragitea planteatzen du. Batetik, etxebizitza prezioak murriztu behar dira, eta bestetik, eskaintza areagotu behar dugu. Eta horretarako, proposamen zehatzak dauzkagu. Etxebizitzen salneurria eta alokairuaren prezioa murrizteko, tentsio handiko eremuak izendatu eta erreferentziazko prezio indizeen sistema abiatuko dugu. Espekulazioa eta putre funtsak geldiarazi.
pisu turistikoak mugatu, zerga politika baliatu eta prestazioen sistema gainditu. Proposamen konkretuak helarazten dizkiegu euskal gizarteari. Segurtasunaren euskal plan berria martxan jartzea. Koordinazioan aurrera pauso bat ematea, koordinazio errealean, polizian arteko koordinazio errealean eta momentu errealean lortzea. Lehendakaria naizenean, nire lehenengo deia dudarik gabe gizarte eragilei, bai sindikatuei eta bai enpresei izango da. Lehenik eta behin, denon artean enplegu hobe bat lortzeko. Enplegu hobea osatzeko eta egiteko. Lanbide arteko akordioa berritzeko. Eta politika publikoetan ere implikatu daitezen. Alde batetik utzik dauden etxeak merkaturatzea. Beste alde batetik gune tensionatuak deklaratzea alokairuen prezio mugatu alizateko. Zer gehiago, alokairurako etxe bizitza parke publikoa eraikitzea. Eta baitare espekulatzaileei erosketa masiboari muga jartzea. Y nosotros creemos clarísimamente que si alentamos la construcción de viviendas y si alentamos que haya viviendas que se pongan en alquiler, vamos a conseguir que se baje el precio de la vivienda en propiedad y de la vivienda en alquiler. Edabidetan ere izan dira politikariak, atzokoan Miren Gorrotxategi Elkarrekin Podemoseko lehendakari gaia elkarrezketatu zuten Naiz Irratian, honela mintzatu zen EH Bilduren eta Eskola Autonomia Erkidegoko gizartearen inguruan. Zenik pensatzen duena, imaginazazu, EH Bilduk irabazten dituela hauteskundeak eta EAJarekin gobernatzen duela. Ze gobernu izango litzateke? Zein izango litzateke eredua? Ze eredu politikoa? Ezkerrekoa, eskumakoa, gai batzutan bat, gai batzutan bestea, baina eredu politiko kontrajarriak direnean eta ezker eskuma ardatzan ikuste dutala zentraltasun guztia daukana gobernu ekintza batean, elkarrekin joateak zer nahiko luke esan Osakidetzaren aurrean, hezkuntzaren aurrean, ingurunearen aurrean, feminismoaren aurrean, eta dauzkagun herri bezala, dauzkagun erronka guztien aurrean. Euskal gizartea ezkertiar gizarte batak, eta gehienkoak ezkerra bozkatzen du. Gertatzen dena da herri hontan ezkerra anitza dela. Ezker desberdinak daude, eta konpartitzen dugu aman komunean daukagu euki leiken importanteena, eta da ikuspuntua zerbitzu publikoekiko edo ongizate kolektiboarekiko, hori daukagu aman komunean, beste gauza batzuk ditugu desberdinak, baina importante dana aman komunean daukagu. Orduan, posible izatea ezker desberdinak batu eta herriarentzat, hori bai da herrigintza egitea, herriarentzat gobernatzea ezker perspektiba batetik niretzat hori izango litzateke guk euskal gizarteari zor diogun gauza bat. Gaurkoan Denis Itxaso PSren Gipuzkoako zerrendaburua izan da Naiz Irratian, identitatea zarago mugaz gaindiko estrategietan jarri du fokua zerbitzu publikoen alde. Baina bai argi esan nahi dugula, guk identitatea zaratago mugaz gaindiko estrategiak ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala, zerbitzu publikoak adibidez eskaintzeko. Eta nik uste dut egiteke dagoen zerbitzu edo eraikiteke dagoen zerbitzu publiko interesgarri bat trenbide azkar bat adibidez Donostia eta Baiona artean. Egia da orain arte sistema ferrobiario desberdina daukagula eta ez dela hori posible izan, baino Astigarraga eta Irun tartean egiten ari den 3. errailaren bitartez, abiadura handiko trena dela eta horrek baimenduko du eta horrek permitituko digu nolabait ere trenbide azkar bat edo tren zerbitzu azkar bat edukitzea Baiona eta Donostia artean. Nik uste dut horrek batzen gaituela, horrek eskaintzen duela zerbitzu publiko interesgarri bat, horrek bai turistentzat eta bai bertakoentzat ere aukera paregabea ematen digula, gehiago, gure loturak gehiago estutzeko, eta horrelako ekimenetan oinarritzen dugu guk mugaz gaindiko estrategia eta erlazioak. Etxe bizitzaz ere mintzatu da, adi.
Azpimarratuko genduke, azkeneko urteetan, Espainia mailan egin diren etxebizitza publiko guztien herena Euskal Autonomia Erkidegoan eraiki direla. Nahikoa da, begibistan dago, ez dela nahikoa, gehiago egin behar ditugu. Baino erritmoa ez da makala. Momentu honetan, Euskal Autonomia Erkidegoa, Eusko Jaurlaritza da, segurazki etxebizitza publiko gehien bultzatu dituen erakundetako bat. Guk 5.000 gehiago egitea proposatu dugu datorren legealdian, baino beste hainbat neurri interesgarri jarri ditugu mailaren gainean. Adibidez, planteatzen dugu 200 milioi erabiltzea 4 urteetan 1.500 etxebizitza pribatu erosi ahal izateko. Merkatu pribatutik atera eta esku publikoetan jartzeko. Eta hortik aurrera alokairu publikoan merkatura berriro ere sartzea. Euskararen inguruko eskubidez ere hitz egin du Gipuzkoako PSeko zerrendaburuak. Euskara ezagutzearen eta erakundek euskara erabiltzearen eskubidea, nik ez dut ukatuko, inundik ere, baino langileen populazioaren baita euskara menderatzen ez duten horien eskubidea erakunde publikoetara edo lanpostu publikoetara iristeko eskubide hori ere ponderatu egiten dute. Eta ponderazio horren bitartez hartu dituzte erabaki horiek. Lanpostu guztietan, lanpostu publiko guztietan eduki behar ditugu pertsonak euskaldunak eta gaztelerak menderatzen dutenak, edo egon daitezke agian zuzenean arreta publikoarekin zerikusirik ez daukaten hainbat funtzionario batira euskara menderatzen ez dutenak. Ikusita gure inkesta soziolinguistikoak esaten dutena, batipat, zen ikustet hori ere ez gendukela biztaz galdu behar. Ze batzutan iruditzen zait egiten direla hainbat hausnarketa pentsatuz gure euskaltasuna edo euskera menderatze maila absolutua dela, eta nik ez dut uste gizarte horretan bizi geranik. Eta, eta gizarte moderno batean baitaren ikuste dut, beste hainbat faktore sozial ere kontutan hartu behar direla. Ingurumen gaietara egingo dugu salto, lurraren defentsan topaketak eta manifestazioa deitu ditu Bizirikek larunbata honetan Azpeitian. Lurraren defentsa abiapuntu Euskal Herriko hainbat herri mugimendu eta plataforma ezberdinek indarra ezagutzak eta ekintzak batu eta Euskal Herria Bizirik sarea sortu zuten. Natura eta landa ingurunean eragiten dituzten makroproiektu andanaren inposaketari aurre egiteko. Bada hurrengo hitzordua larunbatean dute Azpeitian. Apirilaren 13an manifestazio nazionala deitu dute. Egun berean lurraren defentsan diharduten talden eta jenden artean topaketa bat egingo da. Euskal Herria Bizirik sarean helburu bat partekatzen dute. Ingurune naturalaren babesa, trantsizio energetiko deszentralizatu eta kudeaketa komunitarioaren defentsa, landa eremu bizi eta funtzionala bermatzea, planetaren muga biofisikoa gainditu gabe baliabide naturalen aprobetxamenduaren unibertsaltasuna, lankidetza, ondasun komunen zaintza eta erabakigunen deszentralizazioa ezaugarri izango dituen gizarte baten alde aritzea. Ildo horretan egun osoko egitaraua prestatu dute Azpeitian larunbaterako. Goizean tailerrak, eguerdian mai ingurua, ondotik bazkaria eta arratsaldean 6etan manifestazioa. Antolatzaileek azpimarratu dutenez arreta berezia jarri dute Euskal Herrian gaur daño iraun duten ekosistema natural eta soziale babesean, defentsan eta kontserbazioan. Suntsiketak gelditu egin behar du. Naturgune biziak, osasuntsuak eta bioanitzak nahi baditugu. Ingurumen gaietan gabiltzala Nafarroako baso suhiltzaileekin bildu da Hamaika telebista. Entzun. Azken hilabetean nahiko korapilatsua izan da Nafarroako baso suhiltzaileen artean. Urteak daramate estabilizazioa eskatzen haien kontratuetan. Hala ere, haien benetako lana ezagutzen dugu. Horretarako Kordobilan duten lan nabera hurbildu gara haien lana zertan datzan gertutik ezagutzeko. Haien ohiko lana uholdetan eta baso sutetan aritzea izaten da.
Izan ere, neguan langile gutxiago dauden arren, Nafarroko iparraldetik ibiltzen dira mendia garbitzen, plantazioak babesten eta nola baiteko suteak itzaltzen. Haien lanaldia ez da jarraia, beraz, ez dituzte 12 hilabeteko kontraturik. Neguko eta udako kanpainan banatzen dira. Neguan zehar, 42 langile daude, urtarrilatik ekainera irauten duen kontratuak. Udan, bestetik, 159 langile izatera iristen dira, uztailetik urrira egoten direnak. Iñaki Elizarbe baso suhiltzailetako bat da eta haien kontratuen nondik norakoak kontatu dizkigu. Jende batzuk daukagu kontratazioan indefinido diskontinuo, ez? Plaza horiek gehienak ateratzen dira estabilizaziora. Dira 137 plaza. Gero, ez gertatzen da, 4 hilabete kontratuarekin, jendea gustokoa du lana eta egoten dira agian 4, 5, 6 urte, baina jende azkenean behar du gehiago, orduan jendea joaten da, ez? Normalean berritzen da plantilla eren bat urtero, ez? Orduan, hori zer esan nahi du, formakuntza egin behar da urtero, formakuntza persona berriei, eta hori azkenean kosto bat da administraziorako, eta ere bai guretzat inseguridade punto bat, zeren langile berriak esperientzia ez dutenak ikasi behar dute eta jakin behar dute zer den zute bat. Naiz eta betitanik existitu den lana izan, 2012 urtean Nafarroko gobernuak suhiltzaile plazak sortu behar izan zituen. Plaza horiek egonkortzeko prozesuan daude orain, epai judizial batzuen ondorioz. Epai horien arabera, baso kanpainen beharrak betetzeko egiten ari ziren kontratuek lege iruzurra eragiten zuten, eta haien lanharremana finkotzat edo aldizkako mugagabetzat jotzen zen. Harrez gero eta orain arte, Nafarroko gobernuak ez du inolako jarduerarik egin plaza horietan eta lanaldi partzialak dituzte. Gu ikusten dugu, estabilizazioa da prozeso bat Europatik etorri dela, gero badago estatu mailako lege bat, eta gero Nafarroan egin zuten beste lege bat. Orduan, estabilizazio prozesua egin behar da bai ala bai. Orduan, gu uste dugu egoera ezin hobea dela, aprobetxatzeko eta gure plazak ez bakarri finkotasuna bermatzeko, baizik eta ere bai gure lanbide eta gure lanpostuak duinak izateko eta eukitzeko kontratazioa urte osoan. Eta urte osoan esaten dugunean 365 egun, hori da gure simbolo nolabait, eta esaten dugu zeren lana. Prebentzio neurrien garrantzia azpimarratu du Iñakik. Beharrezkotzat jotzen dute neguan prebentzio neurriak egitea udan suteak ekiditeko. Gu ikusten dugu ambizio falta dagoela prebentzioaren arloan. Eta gu ikusten dugu han badago lan pilo bat egiteko Nafarroan. Nafarroa da komunitate bat txikia, beste batzuekin konparatuz, eta ni uste dut, gu uste dugu egin dezakegu lan oso ona prebentzioan, baina ez badugu egiten, azkenean gertatzen da, hori 2022an gertatu zena, egia erran behar da, egon ziren 5 zute aldi berean, eta bakarrik 2 zute horietatik kolapsatu altzutela. Beraz, zuzendaritzarekin bilera asko egin ostean, suhiltzaileek benetako mahai bat sortzea eta gai honi heltzea eskatzen dute. Bestela, haien dinamikekin jarraituko dutela azpimarratu dute. Ekonomian Dimitri Petermanen eta Jose Nereoren kudeaketaren atzean zuen Alabeseko konkurtsoko administratzaileek adierazi dutenez, biek irregulartasunak egin zituzten euren kudeaketan, faktura faltsuak eta klubaren kontura egindako gastu luxuzkoak eta neurrigabeak barne. Deportibo Alabeseko funtsen bidegabeko jabetzagatik irekita dagoen epaiketa prozesuaren bigarren saioa burutu da asteartean Arabako probintzia auzitegian. Fiskaltzak dioenez, Jose Nereo eta Dimitri Petermanen kudeaketak 3.161.000 euro bereganatu zituen.
Pasaden saioan, Dimitri Petermanen faltaren eta hau atxilotzeko nazioarteko agindua eman ondoren, auzitegiak Jose Nereo Petermanen aholkulari eta Alabeseko kudeak eta kontseiluko lehendakari ordegoia bereziki epaitzea erabaki zuen. Oraingo honetan, Andoni Etxeberria, Jaime Oribe eta Fernando Ercilla, Deportibo Alabeseko konkurtso kudeatzaileak lekuko moduan izan dira deituak. Adierazi dutenez, kontabilitateko hainbat irregulartasun mantendu zituen Peterman eta Nereoren kudeaketak. Hala nola, Alabesekin zerikusirik ez zuten pertsonen hainbat egonaldi Gasteizeko Lakua Bostizarreko hotelean, 200.000 euro arteko ordainketak eskudiruan existitzen ez ziren enpresei, zerbitzu berberengatik hainbat enpresei egindako ordainketak, edo Peterman eta bere familiaren Alabesekin inongo zerikusirik gabeko bidai gastuak ordaintzea. Nereo irregulartasun hauen arduradun zelaren testigantza eman dute. Izan ere, konkurtso kudeatzaileen hitzetan, kudeak eta kontseilu lehendakari orden moduan hartzen zituen ordainketa hauek egiteko erabakiak. Nereoren babesak saioaren hasieran eskatutako moduan, akusatuak epaiketaren azken saioan, asteazkenean egingo ditu adierazpenak. Fiskaltzak 7 urteko espetxe zigorra eskatzen du Nereo Peterman eta honen emazte ohiarentzat. Deportibo Alavesen akusazio partikularrak ordea 9 urteko espetxe zigorra eta 4 milioi euro erantzukizun zibil moduan eskatzen ditu. Eta kirolekin loturik esan dugu lerroburuetan ere, Gabarra 40 urtean lehen aldiz itsasadarrean zehar dabil. Gabarra ostegunean irtengo da Getxotik Bilbora bidean eta guk zuzeneko saio berezia eskainiko dugu gurean 11 telebistan. Ez galdu. Jarraitu Gabarraren ospakizuna zuzenean hemen 11 telebistan. Ostegunean 5:00 aurrera Atletikeen kopako garaipenaren ospakizunaren saio berezia emitituko dugu hemen. Gabarrako zuzeneko seinalea eskainiz eta arratsalde osoan zehar zuzeneko konexioak ere egingo ditugu bertako giroa zuen etxetaraino iristeko. Ez galdu Gabarraren irtera historikoa hemen 11an. Zaragozan jokatuko du Realak Espainiako kopako finala. Maiatzaren 18an izango da, arratsaldeko 7:00 eta Natalia Arroyok zuzentzen duen taldeak Bartzelona izango du kontrario. Hilabete pasatxo falta da finalerako, baina Espainiako federazioak gaur arte ez du erabaki non jokatuko den. Nazioartean, Ekuadorreko Polizia Nazionala indarrez sartu da Kiton dagoen Mexikoko enbaxadara Jorge Glass politikaria atxilotzeko asmoarekin, honek bi herrialden arteko tentsioa areagotu du. Mexikok Ekuadorrekin harremana etetea erabaki du. Larunbatean Ekuadorreko Polizia Nazionalak Jorge Glass, presidente orde ohia, Kiton dagoen Mexikoko enbaxadatik atxilotu zuela jakin bezain laster jakinarazi zuen Mexikoko gobernuak erabakia. Atxiloketa gauean eman zen. Ekuadorreko Polizia Nazionala indarrez sartu zen enbaxadara. Glassek behin-behineko espetxeratze agindua zuen, gaur egun auzipetua dagoen ustelkeria kasu batengatik. 2017tik 2022ra gainera espetxeratua egon zen berak onartzen ez dituen delituengatik. Horregatik motzean babesa eskatu zuen Mexikoko enbaxadan. Abenduan izan zen hau. Orduko Glassen legezko ordezkariak esan zuen jazarpen baten biktima zela eta haren segurtasuna edo integritatea zalantzan jartzen zuela. Ekuadorreko gobernuak esparru juridikoaren kontra doan asilo diplomatikoa eman zitzaiola argudiatzen du
enbaixadan indarrez sartzeko erabakia justifikatzeko. Andrés Manuel López Obrador, Mexikoko presidenteak, harremanen etetea jakinarazi du Bienako konbentzioa urratu delako, harreman diplomatikoi buruzko Bienako konbentzioa alegia. Gauzak horrela, Mexikok nazioarteko justizia gortera joko du Ekuadorrek nazioarteko zuzenbidea urratu duela salatzeko. Ekainean gainera ospatuko dira hauteskundeak Mexikon eta hainbat hautagaik beren iritzia eman dute eta denak bat datoz salaketan. Enbaixada horrek eta munduko edozein enbaixadak estatu bat ordezkatzen duela, kasu honetan Mexikoko estatuan sartzearen parekoa da gertatutakoa. Xochitl Galvezek, Fuerza y Corazón por México alderdiko buruak, isa sare sozialean adierazi du atzerriko edozein herrialdeko egoitza diplomatikoak bortxa ezinak direla. Honekin batera kontrako ahotsak Mexikotik bakarrik ez Ekuadorretik ere entzun dira. Rafael Correa presidente ohiak salatu du halakorik ez dela sekula ikusi Latinoamerikako historian eta bere hitzetan diktadura bortitzenetan ere ez dela halakorik gertatu. Basakeria estatu batean bizi direla azpimarratu du. Gertaerak bi herrialdeen arteko tentsioa areagotu duela esan gabe doa, gainera nazioartean ere oihartzuna izan duen berria da, eta honek izanen dituen ondorioak oraindik jakiteke daude. Palestinak aurrera pauso bat eman du Nazio Batuen erakundearen kide bihurtzeko ahaleginean egina duen eskaeraz mintzatu ziren atzo gauean Nazio Batuen erakundearen segurtasun kontseiluan eta erakundearen organo horrek onarpen batzordera bidali du. Palestinaren Nazio Batuen erakunderako enbaxadore Riyad Mansurren arabera historikoa da urrats hori. Ahí se exigía por una amplia mayoría Euskal Herrira bueltan, kulturan, bertsolaritzari dagokionez berriak ditugu. Gipuzkoa bertxotan apirilaren 25ean hasiko da aurten Eskoriatzan eta ekainaren 2 arte 20 saio jokatuko dira bi itzulitan. Bueltan da Gipuzkoako bertso txapelketa, sailkapen fase apirilaren 25ean hasiko da. Eskoriatzan ekingo diote, eta ekainaren 2 artean 20 saio jokatuko dira bi itzulitan. Aurtengo edizioak berezitasun ugari dakartza, batetik bere iraupena, hilabete eta erdi pasatxo iraungo du 20 saio jokatuko baitira. Saioak bikoitzak izango dira lehen itzuleko lehena eta azkena izan ezik. Lehen itzulian 12 saio izango dira, ostegun eta ostiraletan, bigarrenean aldiz 8, larunbat eta igandeetan. Baina bere egitura ez da berritasun bakarra, txapelketaren forma bera ere aldatu baita. Ariketetan berritasunak daude, eta horien lanketaren atzean egonda bertsogintza batzordea talde antolatzailearen baitan. Eta guzti aurrera eramateko ezinbestekoa dira bertsolariak, antolatzaileak, gaia-hartzaileak, epaiak eta oroar bertsozaleak, eta nola ez bertso eskolak. Hain zuzen ere aurtengo irudia eta mezua hildo horretatik diseinatu dituzte. Unai Gaztelumen diren irudiak bertso eskoletako lehen belaunaldi inguruko irudiak dakartza, behean uztapide duela. Zuri beltzeko argazki horretatik gaur eguneko bertso unibertsora heltzeko ezinbesteko pausoa izan dira bertso eskolak, eta hori irudikatu nahi duain zuzen ere Gaztelumen diren irudiak. Horri lotuta txapelketaren beste berritasunetako bada saio bakoitzaren ostean afari merienda antolatuko dutela tokien tokiko bertso eskolek. Keinu horiain justu aurtengo txapelketaren mezuarekin badator, bertso eskolak erdigunen jartzen baititu, eta bertsoaren unibertsoa zabaltzen baitu. Atzera begira jarriz 2019an jokatu zen azkenekoz Gipuzkoako bertsolari txapelketa, eta Beñat Gaztelumendik eraman zuen txapela, buruz burukoan agin labururekin aritu ostean. Bertso eskola bukatzean, norregoten zen gure zai, gaixo geundenean nortzen, mindena goxatzeko gai. Gipuzkoatik Arabara, Gasteizen, 50 gramo antzerki eta dantza jaialdia dugu apirilaren 16tik 19 arte.
Gasteizko hainbat denda agertoki bilakatuko ditu beste behin ere 150 gramo antzerki eta dantza jaialdiak. 10 eta 30 minutu bitarteko 4 antzezlan eta 2 dantza pieza eskainiko ditu apirilaren 16 eta 19 bitartean. Gaikar Kirolak, Omega Center, VSD, Fotograma, Aristipiel Calzados eta Bakomat dendetan izango dira ikuskizunak 3 alditan bakoitzean. Gasteizko udalak, El Mono Habitado eta Pez Limbo antzerki konpainiekin batera sustatutako jaialdiak kultur esperientzia guztiz originala eskainiko du hiriko merkataritza dinamizatzearekin batera. Aurtengo edizioan, Aitor Binagreten Ricardo Ama Ricardo, Ane Guevararen La Ester edota Andrés Bezaresen El Día del Derrumbe antzezlanez gozatu ahal izango dugu. Antzerkia ez ezik, dantza ere protagonista izango da 150 gramo jaialdian. Álvaro Murillo eta Jordi Bilaseka dantzarien eskutik. Eta jaialdiari amaiera emateko, Maria Urzelaik bakarrizketa komikoa eskainiko du apirilaren 19an. Jaialdiaren saio guztietarako sarrera librea izango da, eta denda bakoitzeko edukera bete arte irekirik egongo da. Ostiral honetan hasiko da Laburbira euskarazko film laburren zirkuitu ibiltaria. Euskaltzaleen topaguneak antolatuta 8 film laburrek osatutako bilduma aparta eskainiko du aurtengo edizioak. Zirkuituaz eta filmez hitz egiteko pantailaren bestaldean dugu Andoni Urzelai, Euskaltzaleen topaguneko teknikaria. Arratsaldeon, Andoni. Arratsaldeon, bai. Lehenik eta behin, konta iguzu zer da Laburbira, nork antolatzen du eta zer da egitasmoaren helburua? Bueno, ondo aipatu duzu moduen, Laburbira euskara sortutako film laburrez osatutako bilduma baten zirkuitoa da, eta helburua da euskal zinemagintza bultzatzea. Euskarazko zinemagintzaren erakusgarri aparta izango da orduan, ikus entzunezkoetan euskarazko erakusleio baten beharra sumatzen zen duten? Bai, nik uste, gainea kontuan hartu behar da film laburren generuak berez nahiko zirkuito itxixia daukie, berez be. Hau da, zinemareto normaletan zaila da, film laburrak ikustia, eta eraberian sekulako garrantzia duke, porque txarri film luzetara heltzeko bidea film laburrak ekoiztia da, ezta? Orduan bai, erakusleio honen beharra ikusten gauen, da iruditzen jako gainera euskara sortutako zinemagintza bultzatzeko erakusleioa aparta dela, bai herritarrentzat eta baita sortzaileentzat eurentzat, bai. Azken finien, normalien merkatuak emuten ez dotzien erakusleio bat emuten zauelako. Euskarazko ikusentzunezkoetan ekarpen aparta da orduan zalantzari gabe. Euskararen aldeko zirkuitu honek 21 urte edo 21. edizioa egingo du aurten. Ibilbide luzea duzue beraz egina, ezta? Bai, aipatu duzu moduen 21 urte, ez da gutxi aurten 21. edizioa da. Bitarte hontan 100 film labur erakutsi ahal izan dugu, milaka herritarrei eta beste 100 herritan, orduen bai, bilbide oparue eta bai, da horretaz segitzen dugu. Aurten izen be, inoiz baino herri gehixautan antolatu dira emanaldiak, orotara 37 herritan, orduen ikusten da edizio Laburbira zirkuituak gero eta itzala hundixo daukola, arrakasta hundixo daukola, eta interes gehixo pizten dagoela bai sortzaileen partetik, eta baita herritarren aldetik da, bai. Edizio honek berezitasunik edo izango du, edo? Ez, aurten berezitasun ez da oso nabarmena, baina, bai sartuko aukera eukiko daue ikusliek film labur honena izendatzeko, botatzeko aukera eukiko daue. Baina orokorrien ez, urtero moduan alegindu gare alik eta bilduma berazgarrizena, interesgarrizena eta kalitate handikoena biltzen, uste lortu duela urtengoen be, bilduma osatzen dago zen 8 film laburrak oso ikuslea txundituta utziko daue, sekulako maila dau. Gure euskal zinemagilek sekulako maila dauki, orduan, dauen anistasuna bai eduki aldetik, bai forma aldetik, bai estetik aldetik,
sekulakua da, eta irudipena daukat ikusliak txundituta aterako dira emanalditi bai. Kalitatekozko 8 film laburrek osatuko dute aurtengo edizioa aipatu bezala. Eduki zein estiloz denetariko filmak dira, ezta? Bai, bakoitza izenbe guri asko kostatzako entresak aitxi, hau da. 8 film, normalien bilduma osatzen daue 7-8 bederatzi filmek. Filmak ezin dio 20 minutu baino luzio bak izan da guk orotara bilduma ordu terdi inguru horretan kalkulatzen du. Orduan, egin kasu aurten jaso ditugu okerrez banau 28 lan. Hortik 7-8 edo beratzira murriztia oso lan zaila da. Oso lan zaila da, ze aipatzen dago moduan sekulako maila dau. Eta bueno, gualeitzen gare, alik eta lehen aipatu dute moduen bilduma aberazgarrizena osatzen. Eta uste dut, lortu dauela urten be, orduan, bai, 8 pieza erabatez berdin, danak erakargarrizak, bakoitzak bere puntua da, zerpentsagoa da, emungotzona ikusliai, orduen, bai, oso bilduma ederra ikusteko, bai. Ekileen artean, gainera, lehen ere esan duzu, ez? Batzutan labur metraiak egitea, film luzeak egiteko bidea ere badela. Orduan, ikasleak ere badaude ekileen artean, ez da? Bai, 28 horrein artien ikasleak eta noski badaudela. 8 honein artean, esango nauke ikaslea baino, jende profesionaloa da bilela, esango nauke orokorrian. Eta, bueno, aipatu dozu moduan, berez, film laburren generua, bere horretan genero bada. Baina, bueno, baidea gisa beste bat kasutan, film laburrak ekoiztiak eramaten dauela hainbat zuzendari, ondoren film luziak ekoiztera, ezta? Orduan, bueno, batetik, nahiz da genero propio bat izan, zinemagintzan munduan, baita bide bat, askontzat, eskarmentu bat, gero film luziak ekoizteko, ez da? Filmak ikusi ahal izango dira, apirilaren 12-tik, maiatzaren 12-ra, hilabetez herri izango zarete, nola jakin dezakegu laburbirak zein herri igarotzen dituen? Bai, laburbirak webgunien bertan, hor badau egitaragoa, eta, bueno, nahi dauenak bertan sartzen da, laburbira googleatuz, bilatzen dago egunia, eta hor dago egutegisa, eta datak, egutegisa, eta solasaldirik badauen edo ez, zuzendarizakin, izenbe hainbat herritan filmetako zuzendari batekin solasaldizak antolatzen dio. Orduan, bueno, ingurua suertago eskero, nik onbiti herritar deni, emanaldira hurbiltzera bai. Aukera aparta izango da orduan, baita sortzaileak ezagutzeko. Bide beretik, laburbira gure herrian antolaturik ez badago ere, garaiz gaude emanaldia antolatzeko? Bai, berez esan daigun, datak eta itxita daude, baina ondiokan be, azken finien hau, bueno, gauza zabal bada orduan, webgunien bertan emanaldi bat antolatzeko izen ematia zabali mantenduko, hau da, ez da itxita, orduan, elkarten batek, auzotalderen batek, udalen batek, dadalakoak emanaldi bat antolatu gure baldin badau, egunin sartu izena eman, da listo. Azkenik, zer zango zenieke laburbira ezagutu nahi duten ikusentzulei? Lehen aipatu dutena, gure baldin badaue jakitia euskara sortutako zinemagintza zertan dan, erakusgarri aparta dela hori. Eta, bueno, baita aipatzia, emanaldi asko, guk azken finien, bilduma bai euskeraz, baina bai azpitulatuta eskaintzen du, orduan. Euskeraz ez dakinari be, gonbitea luzatzia, bertara hurbiltzeko, azpititulatutako bilduma ikusi ahal izango dauelako. Eta herritarrai, esatia, hori, hartuko dauela kriston gozamena ordu terdiz, eta, bueno, bai, sekulako emanaldia ikusteko aukera eukiko dauela. Esker mila Andoni Urzelai, Euskaltzaleen topaguneko teknikaria, laburbira euskarazko film laburren zirkuitu ibiltariaren edizio berria aurkeztearen. Ongi izan? Zuei mila esker, urren arte.
Literaturari begira liburuaren nazioarteko eguna ospatzen da apirilaren 23an, hau dela eta literaturarekin lotutako programazioa antolatu du Gasteizko udalaren liburutegi sareak. Idazle eta herritarren arteko topaketak burutuko dira Gasteizen aurtengo liburu egunak ekimenarekin. Apirilaren 23an ospatuko den nazioarteko liburuaren egunaren inguruan, hainbat jarduera antolatuko dira hilaren 15 eta 26 bitartean. Karmele Jaio, Jon Artano edota Antonio Altarriba bezalako egileak Goiuri Jauregian egongo dira euren lanak aurkezten. Nazioarteko liburuaren egunean gainera, literatura, musika eta artea uztartuko duen ikuskizuna izango dugu. Patxi Zubizarreta, Felipe Barandiaran, Peio Ramirez eta Mintxo Zemillanen eskutik. Egileekin topaketak ez ezik, gune tematikoak aurkitu ahal izango ditugu Gasteizko 13 liburutegitan. Zientzia, komikiak edota sukaldaritzari buruzko gune tematikoak sortuko dira. Liburutegiak liburuz betetako espazioa baino gehiago direla ikustarazteko. Leer es evadirnos, leer es entretenernos, leer es socializar, en fin, despierta nuestra imaginación, despierta y libera nuestras emociones, nos hace más libres, leer nos hace más libres, yo diría que nos hace más inteligentes. 2024ko liburu egunak ekimena apirilaren 15ean hasiko da Ignacio Martínez de Pison idazlearen hitzaldiarekin eta 26an bukatuko da Jon Artanoren Juana lanari buruzko jarduerarekin. Ekimenari buruzko informazio guztia Bibliogasteiz webgunean aurkitu daiteke. Ziudadelan ikusgai da Jaio Lertxundi artista bisualaren azken proiektua. Mari Lamiak eta Basoko aztarnak erakusketan maiatzaren 12 arte egongo da ikusgai. Jaio Lertxundi artista bisualak ama naturaren besoetan murgiltzeko gonbitea luzatu du Ziudadelako labean duen erakusketan. Mari Lamiak eta Basoko aztarnak erakusketa maiatzaren 12 arte egonen da ikusgai. Lertxundik 2019an iratiko oianean hartu zituen naturako estenak biltzen dituzten 7 argazki eta irudi biltzen ditu erakusketak. Horra abiatu zen azken urteetako artista bisual honen bidea markatu duen proiektua. Bide esperimental bat da, non natura ikonografiko eta mitologiko batekin jolasten baita. Lamien eta Mariren aztarnak bilatuz. Lasaitasunera gonbidatzen duten eta ikuslea unibertso magiko batera eramaten duten argazkien bidez egiten du. Inigo Gomez, udaleko kultura lorreko zuzendariak, erakusketaren ezaugarriak kontatu dizkigu. Erakusketa justo Mari eta Lamiak eta Basoaren aztarnak izenburua dauka, eta justo hainbat margonanetan edo argazkietan ikusi ditzakegu baso horien aztarnak. Adibidez, justo hemen daukagu Lami bat, Jaiok izendatu duen Lami bat, eta hemen justo argazki bat da, baina justo izpilu egiten du simetrikoki, eta ikusi dezakegu nola natura hortik atera dezakegula Lami irudi hori, ez? Eta horrez gain, justo ikusi dezakegu hainbat enbor, zuaitz, edota osto, eta horrez gain bestelako ikusentzunezku daude. Beraz, naturak eskaintzen eta eskutatzen duen guztiari keinu txikiak eginez, Jaio Lertxundik kontzientzia sozial bat sortu nahi du, lurrari dagokion lekua itzuliko diona. Aldu gara maierara, informazio gehiagorako sartu gure sare sozialetan edo 11.eus atarian. Bihar arte.